Artauni Erratian. Ez baian. 無敵の笑顔でラスメディア知りたいその秘密ミステリアス抜けてるとこさえ彼女のエリア完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様今日何食べた好きな本は遊びに行くならどこに行くの何も食べてないそれは内緒何を聞かれてものらりくらりそう淡々とだけどさんさんと味噌で見えない秘密は蜜の味あれもないBatzutan udan bidaiatzea ondo dago. Lekua deskubritu beste herrialde bat nola bizi diren aztertu eta bueltatzen geanen txip bat aldatzen digu buruan. Gaur ez daude hemen estudian ez bi japonesa, baina bueno, ontako bi laguna juntatu idie ba Japon inguruan hitz egiteko. Eta agurtu egingo ditugu bateretik Maite Aguado, eguardion. Hai, gozaimazu, hisashiburi desu. Vale. Eta bestea Jon Lizarazu. Eguardion, konnichiwa, eta Vale, oso ondo. Bueno, nondik hasiko gea, zergatik antzurekin Maite, zergatik jun zinen Japonera? Bueno, ni lehen aldia, justo hain urte bat egon naiz, baina ez da lehen aldia Japonen egon nintzala, 3. aldia da, zehazki, eta lehen aldia 2005an izan zen, familia politikoan bizizalako, eta aukera izan nolako bertan hilabete bat pasatzeko, eta liuratuta geratu nintzen herrialdearekin, bai egia da, anime batzuk ezagutzen ditula, Doraemon, Shin-chan, Dragoi Bola, pixka denok ikusten ditunak, baina ez neukan fijazio konkretu bat Japonekin, eta bidai hori eta gero hizkuntza ikasteko irrikitan itzuli nintzen, eta urte askotan zehar ikasita gero, baina inon jun pixkat esperientzia bizitzea bertan gizarte mailan pixkat ezagutzea eta gehien bat nire japones maila hobetzea. Eta 2019an itzuli nintzen oporretan eta hor deziditu urte bat juteko begiratuko dut eta nire hizkuntza maila hobetzea. Eta zu Jon egon zea udontan 2 aste eta piko ez? Bai, 21 egun izango nuke zuzen, eta udako oporrak. Udako oporrak munduaren beste puntan, bai. Eta zu zergatik hautatu zenun Japon? Bestakit, pixkatu udako oporrak planifikatzen da ziginenean, planteatzen ginoan pixkat opor haundi batzuk bezala, ez? Ez dakit beste urte batzutan igual etxe inguruan edo gertu hau edo ibili izan ga, baina, pentsa gino, urten zeatik ez, opor urrutira junda edo, ez dakit olako, esaten zula, ostra, kanpora noia, ez? Olako bat eta ziginen herrialde begira eta, Japon bazan, nik personalki bazan, herrialde bat neukana hor pendiente bezala, ostra, nahi dut jun, nahi dut ikusi zer da ez, Japoneko kulturatikan umetan batez be asko jandu eta marrazki bizidunak eta asko iritsi da ona, baina gero horiz, bertara juteko gogo puntu hori bezala eta hortik Eta ze harritu zaituzte Japonetik? Nire kasun gauza gehiegi izatez. Claro, eske zuk egon ze urte bat, ez? Baina hala ere, lehen aldiz juten zeanen, naiz eta 2 astetarako jun, nik uste pixkat informazio asko jasotzen dezun herrialde badala. Hainbeste gauzek atentzio deitzen dizute, nik uste kriston estres edo neke puntu bat lortzen dezula, positiboki eta negatiboki, baina hain ezberdina da hain baten,
zakit, Tokio gehien bat, hainbeste argi, usai, soinuak, ikuste denak harrituta uzten zaituela. Orduan, pixkat zaila da, nire ustez aukeratzea zehazki zerk, baina egia da, behar bada, denborarekin ere nik igual bizi eta gero, segurtasuna dela gehien harritu nauen gauzetako bat. Osea, nik ezin dut imaginatu hemen hiri handi baten, Madril baten edo Barcelona baten, jutea kafetegi batea eta mailan ustea zure iPhonea edo zure Maca edo zure gauza preziatuak kafe hartzeko, komunera juteko eta inorrek ez dizkizu gauzak ikutzen. Osea, Tokio da munduko hiri handiena eta populazio handiena daukana orain arte eta eske oso arraroa da kriminalitate edo lapurketak eta aurkitzea. Posible da, nik ezagutzen ditu lagunak pasatzaiela, baino oso arraroa da. Orduan, bai egia da, nahi atentzioa ditzezi dela, nola jendeak uste zituen iPhonea hor botata, kesi norbait egaztu zaio poltsa kalen eta 2 ordu barru hor jarraitzen do. Bai, normalean zerbait uzten baldin badezun nunbait, aurkituko dezu seguro. Bueno, nik hola anota bat, udan jointzen Ordiziko azokara, eta Ordiziko azokan bertan eta maten, aztu bizintzen poltsa, buelta oso emanon, eta orandik hor jarraitzen du. Bai, baina, hori da pixkat, hemen Euskal Herrian igual, leku batzutan, herri batzutan daukun, neurri txiki horren eta gertutasun horren adierazle, bai, ez? Baina, bai, pixkat, maitek adierazte zedan bezala, hori segurtasunana oso, ez dakit, da, batzutan, igual pasoleik desapercibido, gehiagon igartzen dalako arriskua normalean, ez? Baina segurtasuna ez da beti presente dagoen gauza bat, baina bai jartzen baldin baza pentsatzen, igual beste munduko, beste herrialde baten jungo zinen motxila aurrian, baina Japonen motxila aurrian eramatiak ez dauka, motxila atzean eraman da, ez dakit, lasaitasun hori daukazu, eta igual etza konturatzen momentuan, baina gero esaten dut, zelako lasai ibili nahi zen ni hemen, ez? Eta, Bai, azkenen nik uste beste herri alde batera juten zera, asizirak hori ez, txokantzen zaizula. Eta, zu maite denbora desente ukiezu hango biztanleak ezagutzeko. Nola dira hango biztanleak? Lasaia dira, azkarra dira? Depende nun. Adibidez Tokion nik beti esaten dut pasibo-agresiboak diala. Bai egia da, jendea normalean oso lanpetuta dago, korrika dabil, ez daukate denbora, eta trenetan adibidez, bai egia da, lehen bisitan ez non hainbeste notau, baina bai egia da bizita gero, trenak askotan hartuta gero, normalean ez dizute gainea esaten barkatu, edo ez dizkizute gauzak hitz egin da esaten. Normalen bultza ingo dizute, esaten gendun erderaz hango lagun batzun artenakit, te arroian, kontu zibile barra ukazu, zatikan, bai, zu erdin baldin bazaude, eta tipuak presa bauka, igual do, invisible bazina bezala, eta venga. Baina egia da Tokiotik kanpo, jende askoz ere, majogok dia, normalean irekigok dia, hori bai, normalean Japoniarra erreserbatua da, bere privatitasuna asko baloratzen do, eta bastante, ez dia malguak. Haiekin egia da, tratu basikoa teukitzeko ez da hainbeste notatzen, baina haiekin lan egiten baldin badezu, edo tratu handiago bat baldin badaukazu ikusten dezu, normalean ez aiela gustatzen, ez haien pixkat haien iritziak ematea, edo gai pixkat sakonetan sartzea, gauzak normalen ala baldin badia ala dia, hori planteatzean behar bada aldatzea, edo hau igual hola hobeto, hori ez. Ordenagailuak bezala kortu ziorketa egiten dira, eta hor geratzen dira blokeauta, eta ez hau hola da, eta hola da. Eta lanen adibidez hori asko notatzen da. Eta zu Jon, ikusi zu hola hango biztan alti zerbait arraroa, o esaten duna maite hola da, o beste... Bai, ez dakitain sakon ez dute ezagutu jendea, baina hola kanpotik ikusita, nik gukin dugun bidaia pixkat izan da hasiera partean pixkat leku txikiagotan da biliga,
eta gero berando junga Tokiora. Eta hasierako herrietan eta jende askok ez daki inglesez. Orokorrean Japonen jende askok ez daki inglesez. Baina bai herri txikiagotan eta horretan, igual gehiago igartzen dela, naiz eta ez jakin inglesez edo naiz eta ez ulertu zuri, beti daukela disponibilitate hori ulertzen saiatzeko. Eta zentzurtan, da hori, zuke saiatzeza esaten zerbait nahi duzula inglesez, ez dutzu ulertzen, baina berak kaso ingo dutzu, eta erantzungo dutzu igual japonesez bebai, eta zu ez duzu ulertzen ezer, baina bueno, helburua da, biok, bakoitzak nahi da bena lortzia, ez, eta fin batera aiatzia, eta horretan saiatzen die gogor. Eta gero bari, Tokion ja igual, ingles gehiago egon leike, eta, bueno, igual, pixkat errezago... Joala ere, adibidez, inglesaren asuntoarekin, daukate ingles makarroniko bat. Normalen, haiek daukaten alfabetora bateratzen dute, eta silabikoa da, orduan, askotan haiek hitz egiten duten inglesa, haien, azento horrekin edola, batzutan eretzako zailagoa zen, ulertzea hori, japonesa baino. Eta, como japonesez hitz egidazu, zaten inglesez. Nik gertatu izan jate igual, inglesez hasi, eta berak ulertzen dau pixka bat, baina, karo, igual, nere pronunziazioan ez da ulertzen hitz hori, tardoan ni jarri binaiz pixkat bere mentalidadean, bere pronunziazioa saiatzen replikatzen inglesez, berak ulertzeko. Sekond beharrean, sekando. Hola da, orduan, baina, bueno, hori, azkenean da, elkar komunikatzeko saiakera, eta beraien aldetik badago, eta zu jartzen baldin baduzu normalean. Eta ze gustatzen zaizue asko eta ze gutxi Japonetik? A ber, asko alde batetik tren eta autobusen puntualitatea eta zerbitzua. Renfe ikasi. Renfe ikasi, mesedez. Bai, ez? Bueno, Renfek ikasteko igual inbida itxi eta berriza zabaldu. Bai, egia da Japonen badaudela askotan incidentziak, baino, da pasada bat, gainea hoitzezea gehien bat hirietan, porque gero egia da toki txikietan zerbitzuak ja ez diala puntualak dira eta zerbitzua ez da txarra, baino bai egia da igual daukazula trena 2 orduro eta pixkat prekarioa dela. Baina baita da toki oso txikietan, guk esaten dion bezala linaka, dara el campo, baina hirietan adibidez Tokion eskezan 3 minuturo trema daukazu, como mucho jartzen zizuten igual, hay un retrasos considerables, eta igual eske aurreko trena zeuzkan minutu eta erdi do 20 minutu atzera pegaron. Jode, maite, hori nahi behun bizititatzea, Mazkera, esperentzia hor ikusteko bentza. Eta puntualidadean arlo horrekin bebai, edo zein atzerapen dagola abisatzen da trenean. Osa, aizaten dutzu tren hau atzeratuta doia, eta, klaro, batzutan zan atzerapena 2 minutu. Osa, Renfen hori puntual da, ez? Baina egia da ni ohitu nintzala zerbitzu hortara, eta batzutan ikusten honen, behin 5 minutu atzera uzan trena, eta tope txinau nintzen, como, ze hostia hogatik ez da iristen trena. Nire gertu jaten, ja denporada gine datzen dana puntual autobusa, eta zan, ez dakit 52, eta normalian da, 52 dago autobusan, 53, 54, ostra, ze pasado da, autobusa galdu du, aurretik junda, ni nato, ze da, eta etorri zan, baina pixka berando. Eta gutxi? Zeu zezola bueno, nik askokin ez dut bukau barkau. Vale. Bueno, a ber, txarrak ere bauzkade xente hor gaude. Komun publiko asko daudela eta garbiak eta papelakin. Baina garbiak especialmente, han pitxixa edo kaka edo lo que sea iteana ez da arazo bat, ez dezu pentsa ber, etxen imardet edo, han edo zein tokitan publikoak dia, eta, bueno, maravilla. Eta askotan incluso, daukazu hor musika, que si tal, toda la hango komun hauek garbitza izutela ipurdian nahi balin baezu. Bai, Hala, zeo, no? Nahezuna. Urtxorrito, agorka. Joder, ikara garria. Gero hori, lehen ere hitzeiten egon geha ordena eta dena garbi dagola, dena ez, Shinjukura joten baldin bazea gauen edo bat dago garbi, Osaka ere ez dago oso garbi, baina orokorren, konparatuta beste herrialdeekin oso garbia da, jendeak orden badauka, denek berdina egiten dute, pixkal robotizauta daude, baina bai egia da orden horrek laguntzen dola gauzak ondo funtzionatzea, hori gauza txarreta honak, robotak izatea ez daukate pertsonalitate oso handia kara al publiko bezala ez, baina bai egia da egunerokotasunarako
aktivismo handia dagola, orden asko dagola, jabozako oso ondo funtzionatzen dute, eta hori pixkat denen laguntzari esker, ez. Ze gehiago, garbia dela orokorren, haien ondare kultural eta naturala ere nahi asko gustatzen zait, baita hori izan da atraktiboa handi bat, ez? Nei historialaria naiz eta Japoneko historia asko gustatzen zait, orduan hango ondare kulturala ere gertu eukitzea, niretzako izan da goxoki bat. Eta, jana eta festival kulturalak, baina hori. Nik hor sakontukot, igual nire 5 puntuak izango dira hori, jana eta jana. Jana ze, arroza dana edo? Ez, arroza dana, ez, arroza, ramena, aragiak, ez dakit, jana, orokorrean, ez dakit. Nik hori, saiatu naiz, beste leku batzutan igual, beste herrialde batzutan juteza kanpora eta janari oso desberdinak baldin badare eta igual esatezu, gaur pixkat, komatxortian pixkat jai bezala, ez? Gaur jungo pizzeria batera eta jangu janari italia, ez, ni saiatu naiz Japonen olakok bat erez. Gaina, abixoa Japonea da dijozen nahi, pizzak ez do balio zertarako. Así que pizzak ez jan. Pizza ez, badare hola pizzeria tarteka eta hola, baina nik erakin eban ez, ni Japonera jun eta pizza jan, ez, pizza jangote Euskal Herrixan. Hori da, baina ramen on bat eta, eski gaina ramena juteza eta beti da berria. Ez dare birramen berdinak, imposiblea da topatzia birramen berdinak, eta da, niretzat kaja de sorpresa oso potentia. Eta, klaro, urreko aldera, zuentzako, igual zuretzako, baino maitentzako anekdota bat? Uste dut gauza txarrak, baina hori salto ingo deu. Barkan orainik ez gara llego nik gauza txarrak, neukan bat buruan ahaztu jat, hasi mete. Vale. Ni haukal lista bat, igual pixka gaiztoa emangoet, baina alde batetik gizartea estankatuta dagola. Da gizarte bat pixkat erdiaroan jarraituko balu bezala batzutan. Japonen irudia da pixkat oso teknologia ez, oso moderno dela, eta egia da badauzkala gauza oso moderno, eta hori, normalen hori Tokio da, bale? Spoiler, hortik kanpo, baino, egia da bai badauzkatela gauza oso moderno eta gauza super pionero asko, baino gero gizarte mailan ez dia aldatu, nik uste dut Meiji garaitikan kasi, eta hori asko ikusten da haien pentsaera mailan. Gero, aniztasun mailan ez daukate oendikan etxeko lanak inda, egia da Japon, naiz eta jende askok ez dakien anitza da, aparte japonesak ez dira bertako originarioak egin batean, egia da historikoki jaba dara matela denbora asko, baino bertan bai zeuden beste herrialde batzutako hainbat kultura, zeinak batzuk oraindik badirauten, eta diskriminazio asko jaso dute japoniarren aldetikan, eta desagertzen nahi dira. Batzuk Okinawan daude adibidez, eta beste batzuk Hokkaidon ainuak diala. Orduan, egia da aniztasun mailan ez dutela aniztasuna maite, nahiago dute denak berdinak izatea, eta denak robotak izatea egin baten. Orduan, oindik etxeko lanak iteko dauzkate aniztasun mailan. Beste aldetik, pixkat gizonen aldera genero mailan eta emakumeekiko oindikan ere etxeko lanak ingabe dauzkate, hemen baino asko ere gehiago, eta horrekin ere gizonak bastante pervertidoak dira orokorren, bai dira bastante olaixillak, lasaiak, baino haiekin interaktuatzen badeldin badezu, edo edanda baldin badaude, bastante pervertidoak dira, eta horrekin erlazionatuta emakumearen figura ere dago oso infantilizatuta, umeak balira bezala, inkluso askotan ahotsak ere jartzen dituzte umeak balira bezala, jantzten dira batzutan umeak balira bezala, eta inkluso pederastiara jotzen dute askotan gizonen, edo justoak, edo inkluso pornografia, ez da legala, eta inkluso adinaren konsentimentua aldatu dute goruntz, baina gizarte mailan egia da bastante pederastiaren kultura dagola bastante barneratuta, eta horrek egia da nahi behintzat atzeaka botatzen diala.
eta nik uste más o menos, bueno, eta oso kapitalismo oso basatia daukatela. Osea, zentzu batean oso erakargarria da, zatik denetik aurkitu daikezu eta eske da, merchandisinaren zalea baldin bazea, izugarria da. Bai. Baina, osea, han adibidez gastatzen dute daukatena baino gehiago, osea, daukate kapitalismo basati bat, baino bastante heavya. Orduan ba. Eta zu, Jon? Bai, ez, nik aipatu denakin pixkat ikustezan baitxa, generoan ikuspegitik publikotik behintzat ikusten dian lanak eta oso bereizita da dela. Ez dakit, trajeakin eta kalean zela da honek, salariman deitzen dianak ofizinatik erten da, prakabeltzak eta alkondaratxuria danak igual doiatzen horrek gehienak, baina askogatik gizonezkoak karri dira edo beste lan batzutan ikusten da oso bereizita da hola zentzurretan. Bai, eta gero nik pixkat hilabete oso txarrian jun naiz Japonera, orduan Japonetik gustatu etxatena da beroa eta ezetasuna. Eta humedade, eta jende asko pasau zen moduz Japonen, bero. Eta benetan, bai, bentzat lehor, ez, lehorra ez. Oso ezea. Honitzen hemendikan jun aurreko aste bete begira Japoneko Tokioko eguraldia, eta zan, ez dut nahi jun ikustenan 35 gradu, ezetasunan 80, esatenan, nora noia, baina. Bai, sauna baten egotea bezala da. Gero egisa da, modu batera bestera pixkat renditzeza, eta onartzen duzu, eta onartzen baldin baduzu ez da haintxarra. Zan nahi dut, onartu behar duzu, txetik irten eta 2 minutuan, de reloj, izarditan egongo zala bizkarra bustita. Onartzen duzu hori eta jazta, ez da haintxarra. Ez, beramangarriagoa da igual. Baina igual onartzea ez kontu hori. Eta gero hori, beti bilibiza urakin edo zozer bentziat beti buruan eta beti pendiente. Bai. Aizia emateko tresnak oso importante. Eta anekdota bat horren bai? Anekdota modan, aireportura jau ginean Tokiora, lehenengo etara ginoan Japan Rail Pass deitzen den pase bat, hango tren kasi guztiak edo tren gehienak doan erabiltzeko pase bat, osea doan aurretikan dirutza bat ordainduta gero. Baina hori, eta jarri ginen hilara baten, eta zegoen gizon bat hilara zaintzen eta jendia sartzezan, eta justo papela etaratzeko leku horretan ezin zan maletarik utzi eta bera zebilen pasaporteak hartu eta entregatzen eta beste. Eta gure horretik zeren italiar batzu hartu zotzen pasaportea, tipua juntzan, inzitxoan bere papelak edo beste, eta etorrezan bueltan gure gana. Guri pasaporteak ematen. Eta guk esan zen, ez, barkatu, aurrekoa, eta tipuak esan zuen, jode, ez que dano berdina zate. Orduan, claro, oso kurioso izan zen hori. Gu jun ginen eta guretzat danak ziren berdinak, baina aldi berian, beraientzat gu danok berdinak ginen. Arritu zaitu ez maite hori. Bai, normalen, eske dia oso polaitak, osea, haiek daukate eta temaea normalen ez dizute esango ze pentsatzen dute, normalen izango dia, Mr. Wonderful bezala, dena oso ondo, dena tal. Barrein zeban hori izan da gero, baina bai. Etzan azarre, baina bai, zeban tipo salsero bezala. Vale. Jo, ez que dano berdina zate, jiji, bai. Bueno, hori japones bati ez lioke egingo, Porque normalen kanpotarrekin eta japonesekin dauzkaten, osea, irteerak behar bada gurekin pixkala zaitu iten dira. Japonesekin asko zere, jerarkia batekin hitz egiten dute, eta hori guztia, así que... nire kasun, pixka zaila izan zai, porque hainbeste gauza pasa zaizkit, baina gero ez neon, zein izango da, beren, ez dakizu oso ondo. Baina gero gora naiz, justo lagun batekin junginan Sawara da, erritxo bat txiban dagola, Naritatik más o menos gertu, eta justo hortzegon festival bat, matsuri bat, nun, ateratzen dituzten, prozesion bezala, karro batzuk, normalean shintoismoarekin edo budismoarekin, depende festa, dago erlazionatuta, eta talde bakoitzak,
jainko bat eramaten do, normalen egoten diagun guztia, eta baita horrekin eraten doaz, noski, japonesek gainea aparte asko eraten dute, normalen hil arte, así que egun guztia zebiltzan karroarekin, dantzak egiten, eta eraten. Bueno, gau aldera ja, bastante edan da zeudenean ja, gut lagunatan ni trenera jun aurretik, geratu ginen gaueko farolekin, eta hola ikusten festivala, eta claro, karro edo prozesio bateko karro bateko gizonak eta beste batek hasi zian kutsitxeatzen ni eta nire lagunaren artean, porque kanpotar bakarra ginen, eta hasi zian como, kanpotar hauek tal, eta hasi zian inglesez, ingles makarroniko horrekin galdetzen, gaina, claro, pedo zegon, aparte, galdetzen, ondo geunden pasatzen, eta nik ez nion ondo ulertzen, eta esan nion japonesez ere alnola hitzein nahi baldin bazonta. Bueno, tipoa emozionatu zan, japonesez genekikilako hitzeiten, eta tipoak baino rollo de amigo, osea, tipo, tomodachi, eta nior, bueno, eta tipoa, torri nerekin, eta nior, ez lasai ondo gaude, eta tipoak sartu zian prozesiora, eman zian soka, eta esan zian, tira! Eta zizitzan, en plan, hasi nintzen prozesio guztikin hor istilu baten karroai, bueno, eta tipoa baino gaina hartu zian como mono de feria, hasi zan como de baitu una extranjera, mira que bien hace, eta nia llama, o sea, gaina tipoa jotzen zian nola, como de, que bien hace, un maija, eta jo, zian, a ver, eta gero azte zian iten, bono dori da, la dantzak, normalen dantzak ite dituzten dakola udaran eta hola, eta claro, nik inoz ez nitu nin, orduan hasi nintzen kopiatzen beste, kesi buelta, kesi eskukin, eta tipoa, baitu ze ondo iten don dantza, baitu la extranjera, bueno, oza nintzen, vale, mono de feria berriz, eta nire lagunak baina maiten duen da, eta hor nintzen prozesioakin, hor kaie parriba, hor bultza iten karroa, bueno, eta gero ies intenta uno nite, baina tipoak ezian, ezian usten, bai, tipoa zegoen, mundu guztiai presentatzen, behitu japonesa dakila, zakize, behitu ze ondo iten don dantza, eta azkenen, lortu non, iesitea, baino tipoak eman zizkigun lau zerbeza edo hola, nahi zigun hor, zakiten borratxau edo ze, baino kasi ez ginen trenea iritsi, así que bai, izan nintzen el mono de feria. Bai. Bueno, pizkanaka agurtzera guaz, baina honen aurretik esan dizuek ekartzeko zerbait, zu maite zekarri zu esate baterako? Ni gauza asko gorkatan ez dezitzen, sentitzen dut. Vale. Nahi baituzu esango ditut eta gero... Bai. Ekarri dut muñekako kesi bat, erosinola Fukushiman, emakume bati beak eskuzite zitula. Gero ekarri dut omamori bat, omamorik dia amuleto batzuk erosten dianak tenpluetan, justo Fujia bisitatzea junintzen lehen aldiz erosinon, eta pixkazikina dago, baina asko protegitu dit, eta nire omamori espezialena da. Gero, bi oparitxo erlazionatuta sento edo ontzenekin diala baino publikoak, lehen garai baten ez zeuden bainerak eta hola etxetan, orduan baino publikotara jute zian, eta ontzenak dia balneario naturalak, normalen volkanetan eta hola duten dianak, eta, nire esperientzakin oso erlazionatuta egon dia baita, eta gero, nire bi txartelak bat dala hango deneia, zairi ukado, lehitzen dela, eta beste da, seguridade sozialana, eta pixka hori, nire bisatuaren, gauza garrantzitsuena, nik uste dut. Eta zu, Jon? Nik ekarri dut lau izarreko dragoi bola bat, kristalesko, kristala ez da izango, baina ertiko dragoi bola bat, eta gero hainbeste egunez palilloekin jaten egon da gero, baina pixkat trukillo hartu eta gero etxera bueltatu eta palillo gabe biltzeko zera horrekin, bezaira bak neban palillo batzuk erostia eta palillo horrego bai. Eta gero ja, hola, azkena pixkat pelota pixkat txeko zuretzat, gorka KitKat txiki bat. Zeona. Zu baizera KitKatan, bai, nozgi. Bueno, oso ondo, mila esker biko
arte, hemen egon zaretarako, pixkat Japon inguruan hitz egiteko, ze da herrialde bat oso ezaguna da, baina batzutan ez dugu ezagutzen, zer dagoen, ez? Eta pixkat, eskerrak eman izueten hemen egoteko, eta beste aldera, bueltauko zeate berriz Japonera? Noiz baiten, Maite badaki, bueno, bai, ez? Bueno, Maite, konto da ben historiara kontauta, boleto gehiago dauzka. Bai, noski, bueltatzeko. Arte de feria, hombre. Arte de feria. A ber, ni itzuli. Santa Luzi. Itzuliko naiz nik uste dut. Bai egia da, denbora luze baten behar badaz naiz junko. Igual hori oin esaten dut, eta 2 urte barrua, Japona nijo hilabete. Osa, bada herrialde bat nahiko nukela itzuli, gaina badaude toki batzuk, ez naizela iritsi denboragatik gehien bat, eta pixka zailak diala iristeko, eta, bueno, logistika arazoa, gaina tifoiak, bueno, en fin. Bai, tifoiakin gaina imposible. Orduan, igual, ingo nituzke bidaiak konkretuki toki espezifikoiek bisitatzeko, eta bertako lagunak ere ikusteko. Baina nik uste dut oraingoz, beste herrialde asko daude, eta Japon denbora baterako hortxe gerauko da. Bai, bueno, nire udako bidaia izan da, eta ez dakit berriz itzultzeko egisa da itzuliko banitz, segurazki beste bidaia ritmo bateren izango litzakela, eta igual beste gauza batzuk begiratu eta beste egonaldi mota bat itxeko. Mi esker bikote, eta nola zaten da agur Japon ez, Maite? Bueno, normalen sayonara, baina zute erabiltzen. Arigato gozaimashita. Bai, arigato gozaimashita da eskerrik asko, en pasado, edo bestela esan daikezu, mattane. Mattane. Tantos besos que perdí en Madrid, me faltan tantas cosas que nunca te di. Pero yo que siento, tanto miedo, tanto dolor, tanto sufrimiento. No lo entiendo, ni lo intento. Déjame que creo que es mi momento. Creo que no me va a valorar, pero sé que tengo alas, quiero echar a volar. Aunque sé que es relativo, tienes ganas de hablar. Cuando venía a mi lado se me echaba a llorar. No está en mi cama, alcohol se derrama. Fin de semana, me olvido del drama. Moscornau jata, roko nene txeperreo. Zure eskutan gaur, denbora azkar pasatzen du, biozerura. Ta berriro galduna zure urlian, patxara motila badauka gainean. Zubizitza egunez baina ni gabian, bukatzen bolurrian o bezura azpian. Me está matando la ansiedad y no tengo tiempo, y culpo solo a tu onda por querer irte lejos. Veo doble mi vida rodado de espejos, tengo puñales en la espalda que ni siento. Hasta en mi cama, con cerrama. Fin de semana, me olvido del drama. Moscornau jata, roko nene txeperreo. Zure eskutan gaur, denbora azkar